¿Qué cojones? ¿Eh? Eta ustu joatu gara neguaren lehenbiziko. Astea, baina ez dut oso gogoratzen, ia pasatu delako azken aldiz jokatu nuen. Hemen. Bueno, lehen da bizi animalei mimoak ematea beti. Agian untzia erosi. Hori bizkanaka etxean ditu genuen.
behintzat nautilo bat jarri alizateko eta bar. Bale, bat irudi bigarren astea dela. Gero jaitsiko gara Marniren gana. Orain bai, guazen Barniren Marni eta ez Barni. Bueno, animaliak saltzen dizkigun emakumaren gana. Ez dakit gaur den edo bihar. Hau berria da,
Eta gauaz baten narrabatu bat. Mende beraukatzen da, bukatzen da. Bost ez da txartu egon. Egian zeirekin egazten da. Oh. Kajoi desastrean. Arrantzarako gauzak agian. Elkarrekin. Gau jarri dezakegu. Hor. Bai, oazen lotara. Sí, animali, mimoak eman.
Datorren urtean daukagunez ureztagail automatikoa hor ja landatuko dugu, guk ez dugulako gure eskurik erabiliko. Vale, gaur ez dago. Jarraitu ezaguna arrantza. Ez da arrain bat, baina momentu batean energia eman dakiuki algo horrek. Baina ez da posible. Baina jarraitu ezagun. Ben, egin baditugu galitazteko ureztagarri automatikoak, landatuko dugu. Bitartean ez. Arretrako materiala ere zartu. Ez duk gogoratzen nola desblokeatzen zen aukera hori. Baina beno.
No eres algo txarto. Horra joan gaitezke mehatzera harria pilatzeko. Eron, lea dago. Beste partidan lea gure emaztea da. Baina joan nintzelako topera lea lortzeko. Egon nintzen gozien zaizkion gauzak denbora guztian farmenen egite. Edo entzaladak eta goko dituen gauzatxoak denbora guztian sortze. Bueno, esto saque gura apur bat.
harria mosteko pikua. Behar izateko eta izateko gure eskura. Hemen nautiloa. Vale. A ver. Bai, animaliak dira gure. Bai.
aterako arrean. Zer ematen digu? Vale. Ikatza ere beharko dugu.
Ea ondatzen zer topatzen dugu. Urrezko sega lortu dezakegu taberna horret. Ni horretarako behar du batez ere espada potenteago bat. Orain nator. Ez daukate lotura, baina, bueno.
Labur normala. Guazen lotara. Hamburguesa. Conforme. Animalioak. Jarraitu ezagun zaruman bezala egiten.
Hemen dago aitenaren zera. Baina hori 3. urtean da. Kanaria bat ba. Ondo,
jatzu berromenentzako dela, baina ez dakit gero gelditu ahal izango garen 1000 eurorrekin. Guretzako puta handia izango litzateke hori.
zen era. Orain arrantza. Helduko dugun egun izango da 26. Laugarren asteko ostiralea.
horregatik garrantzi izango da garrantzitsua. Beste produktuak eta Janko basulora gertua beharko nintzateke. Noizean behin. Goazen ma. Zutatik hobetze izango da horrengo pausoa.
edo agian kalitatezko ureztatzailea jartzeko jarri behar dira besteak. Ez dut ulertzen zergaitik. Zagarra. Hemen beste zagarra daukagula. Gara dugu hiru. Bueno, egian nago jarri dezakegu hemen. Eta esaterako mineral bereziak hor sartu. Hauxeatik ezin dago eta Oazen mehatze gira.
Goaz emanketzera. Jarriko dugu hemen. Bueno. Vale. Hau da nahi genuena. Horretarako
Borgarena da.
Bueno, berdin da. Bueltatu gaitezen atzera. Bueno, bueltara. Bihar arrantzara. Edo agian baso sekretura, Goaz emanik. Zarigüeia bat. Vale, eman ez zerratu nirekin, txo.
Goazen indartzera. Joango gara zonalde, bueno, sekretu ez da. Mehatzerako beste espata bat beharko dugu. Aquí no. Goazen eman garen. Ez dugu esan ondo planteatu gaurko egun. Garri ezin du bota.
Katuaren ezin du begiratu bala. Dena da zaborra. Zeo zer egitearren. Ze mank. Ja, rentzatu behar dugu. Gauean. Zaborra, dana zaborra. Zer behar dugu. Eta horrelakorik ez daukagu oso ondo.
Ba, benoragun hau izan da dena, espero gustoko zen zaizuela eta hurrengoan gehiago. Agur. Mulada.